Kaixo guztioi, gaur jorratuko dugu musikaren historia. Erdi Aroa. Guztiok dakizuenez, Erdi Aroa 5. mendean hasi zen Erromatar inperioaren erorketarekin, eta 15. mendean amaitu zen Amerikaren aurkikuntzarekin. Garai honetan, batez ere, musika erlijiosoa egin zen, hau da, jainko izena handitzeko balio duena. Batez ere, mezetan eta bestelako ospakizun erlijiosoetan erabiltzen zen. Musika zen a kapela. Hau da, instrumentu laguntzarik gabekoa, eta izen bat zuen, Gregorianoa. Musika ekoizpenaren zatirik handiena erlijiosoa bazen ere, musika profanoa egiten zuten pertsonak ere bazeuden. Pertsona horiek trobadoreak eta juglareak ziren. Lehenengoak gorteetan bizi ziren jende kultoa zen eta normalean bere konposizioetan gaia maitasuna zen. Beren musika konposatu eta interpretatzen zuten. Bigarrenak berriz, herriko jendea ziren eta musikari ibiltariak ziren. Herri-zerri joateaz gain, istorioak kontatuz, txisteak eginez, malabarismoak egiten eta herrietako jendea divertituz joaten ziren. Orain, errenazimentua. Da 15. eta 16. mendeetako artea. Eta garai honetan aldaketa bat gertatzen da gizateriaren pentsamenduan. Pentsamenduaren aldaketa honetan datza. Erdi Aroan, jainkoa gauza guztien erdian zegoen. Eta berpizkundean edo errenazimenduan, giza balioak pentsamentuaren erdigunean jartzen dira. Adibidez, edertasuna, ezagutza eta arrazoia. Errenazimendua Italian hasi zen arren, eta zehazkiago Florentzian, musika errenazentista landu zuten lehen musikariak Flandriakoak ziren, hau da Flandesekoak. Errenazimentuko musikaren ezaugarriak. Batez ere, musika profanoaren ekoizpen garrantzitsu bat gertatu zen, non latinez baztertzen zen eta herrialde ezberdinetako hizkuntzak erabiltzen ziren. Musika instrumental kantitate handiagoa osatzen hasi zen, partitura gehiago idazten hasi ziren. Gogoratzen dizuet, inprenta garai honetan asmatu zela, partiturak inprimatzen nabarmen lagundu zuena. Talde instrumental berriak ere sortu ziren. Polifonia gailurrera iritsi zen. Polifonia melodiak timbre ezberdinekin elkartzean datza. Hau da, instrumentu ezberdinek interpretatutako melodiak eta ahots ezberdinak sopranoenak, adibidez, kontraltu, tenore eta basuen aurka. Polifonia egiteko bi modu daude, kontrapuntua eta homofonia. Kontrapuntua honetan datza. Ahotsak modu askean mugitzen dira. Hau da, nota ezberdinen balioak ez datoz bat aldi berean. Adibidez, ahots batean, txuri bat entzuten ari den bitartean, beste ahots batean, adibidez, bi beltz, eta beste ahots batean lau kortxea. Homofonia honetan datza. Ahots guztiek erritmo bera dute, hau da, ahots batean txuri bat entzuten ari da, gainerako ahotsetan ere txuri bat entzungo da urre honetan bertan. Espainian, bi konpositore egon ziren, errenazimentuko musika egin zutenak. Francisco Guerrero, Sevillarra, musika erlijioso polifonikoa egiten maisua izan zena, eta Juan de la Encina, Salamankarra, batez ere musika profanoa landu zuena. Orain barrokora pasatuko gara.
hau da, 1700 urtetik, 1750 doan garai historiko estetikoa da. 1600 garren urtean, hasi zen lehenengo operekin, eta 1750 amaitu Joan Sebastian Bach heriotzarekin. Musika erlijiosoa edo eliz musika, eliza eta katedraletan erabiltzen jarraitu zen, garai honetan instrumentu laguntza zegoen erlijio ofizioetan. Joan Sebastian Bach bera eliza bateko organista zen. Garai honetan hasi ziren, sarrera bat ordain zezakeenari eskaintzen zitzaizkion lehen kontzertu publikoak. Kultura publikoari zabaltzeko modu bat izan zen. Orain arte, egiten ziren kontzertu guztiak jende dirudunaren jauregietan egiten ziren. Garai honetan sortzen dira lehenengo lutierrak. Musika tresnen eraikuntza kalitatea irabazten joan zen denboraren poderioz, eta garai honetan baseuden musika tresna harrigarriak eraiki zituzten lutierrak. Antonio Stradivarius ospetsuena kasu. Hauei esker musika instrumentalak garapen handia izan zuen. Instrumentuak gero eta perfektuagoak zirelako eta honen konpositoreak musika instrumentala egitera animatu zituelako. Diapositiba hau azaltzeko definitu behar dugu zer den forma musikala. Musika obra bat sortzeko orduan, konpositoreak hartzen duen eskema bat da. Berak argi usten du zenbat zati dituen, zein abiaduratan jo behar diren, zein zati errepikatzen diren eta abar. Barrokoan zehar, gehien erabili ziren musika formak kontzertua, suitea eta sonata izan ziren. Kontzertuan, instrumentu bakarlari batek edo batzuek orkestra txiki batekin hitz egiten dute musikalki. Suitea dantza instrumentalen bilduma bat da. Dantza horietako bakoitzak jatorri eta ritmo desberdinak ditu. Sonata hiruzpalau zati dituen musika pieza bat da. Lehena lasaia izan ohi da, azkarra bigarrena, lasaia hirugarrena eta azkarra laugarrena. Ahots musikaren barruan, errenazimenduko polifonia baztertu eta lagundutako melodiara pasatzeko pausoa eman zen. Konposizio modu bat da, non melodia bat akonpainamendu instrumental batekin batera agertzen den, honek errazago egiten du testua ulertzea. Ahots musika profanoaren erregina Italian 17. mendean sortzen den opera da. Eta azkar, hiri handietan antzokiak eraikitzen dira, operak antzesteko. Konpositorei asko gustatzen zaizkie operak eta idazten aritzen dira. Musika erlijiosoaren barruan, operaren antzekoak diren, baina antzokietan irudikatzen ez diren kantatak, pasioak eta oratorioak daude. Elizetan, antzestuak, izateko pentsamenduak daude eta euren argumendua erabat erlijiosoa da. Joan Sebastian Bach, musikaren aita. Musikagile honen figura hain handia da, denok adostu dugula musikaren aita deitzea. Bere aita ere musikaria zen, umerzurtz geratu zen 10 urterekin eta nahi zaharrenak hartu zuen haren ardura. 2 aldiz ezkondu zen eta guztira 20 seme-alaba izan zituen. Teklatu instrumentuak jotzen zituen batez ere organo, klabezina eta biolina ere bai. Bere bizimodua musika eta mezena ezberdinen zerbitzura lan egitea izan zen beti. Musika bokala zein instrumentala konposatu zuen, erlijiosoa zein profana, baina inoiz konposatu ez zuena opera izan zen. Musikaren historiak eman duen konpositore handienetako bat da. Orain klasizismoa datorkigu. Klasizismoa 18. mendearen bigarren erditik
19. mendearen lehen herenera arte geratzen da. Garai horretako konpositore handiak Wolfgang Amadeus Mozart eta Joseph Haydn izan ziren. 18. mendearen bigarren erdian mundua aldatu egin zen, Frantziako iraultzaren ondorioz. Arrazoia, ezagutza eta zientzia dira nagusi gizartean eta horren eraginak musikan ere sentiarazten dira. Burgesiak sortu berria, bereizketa zeinutzat jotzen du musika. Musika jakitea eta interpretatzea modan zegoen klase sozial honen artean. Gorteetatik eta elizatik urruntzen hasiak dira konpositoreak askatasun gehiagorekin konposatzeko beharra dutelako. Eta ez nagusi dirudun baten agindupean. Beraz, musika erlijiosoa baztertu egiten da eta aldi berean opera gertakari handi bihurtzen da nobleziarentzat eta burgesiarentzat. Arte mota hau, greko-erromatar artearen ezaugarrietan oinarrituta dago. Hala nola, dotoretasunean, naturaltasunean eta sinpletasunean. Klasizismoan oreka, logika eta sinpletasuna bilatzen da. Barrokoan osoikoak diren apaingarriak baztertu egiten dira musikan argitasun gehiago lortzeko. Naturaltasuna bilatzen da melodian, esaldi laburrak, erregularrak eta simetrikoak edukitzea. Musika instrumentalean sonata da gehien garatzen dena. Garai horretako konpositore garrantzitsuenak Wolfgang Amadeus Mozart eta Joseph Haydn izan ziren. Klasizismoak 3 garai ditu. Transizio garaia, barrokotik klasizismora esen bapatean pasatu, baizik eta barrokoko konpositoreak klasizismoaren konposatzeko modu berriak hartzen joan ziren elementu berriak gehituz. Juan Sebastian Bachen semeak kasu. Klasizismo betea. 1700 eta 60tik 1800era klasizismoa bienatik Europa osora zabaldu bazen ere, musikagile italiarrek eragin handia izan zuten musika estilo horretan. Erromantizismorako transizioa. Klasizismo, berantiarreko azken zati hau, 19. mendean hasi zen. Beethovenek hasieran Mozart edo Haydn bezalako konposatzen zuen, baina gero bere konposatzeko modua errotik aldatu eta erromantizismorako transizioa hasi zuen. Klasizismoaren genio handia Mozart izan zen. Txikitatik erakutsi zuen musikarako talentu handia zuela. Bere aitak, Europa osoko gorteetan zehar eraman zuen, errege eta printzeen artean, edo aurrean, jotzen, baita aita santuaren aurrean ere. 12 urterekin maisuaren ospea zeukan, kontzertuak, sinfoniak eta operak konposatu zituelako. Talentu eta memoria handia zuen. Badirudi, musika konposatua zeukala buruan eta gero paperean idazten zuela, inolako zirriborrorik gabe. Jatorrizko partituretan, edo partitura originaletan, egiazta daiteke. Oso gazte hil zen, 35 urterekin, baina musika asko utzi zigun. Sinfoniak, operak, kontzertuak, sonatak, mezak eta abar. Erromantizismoarekin hasten gara. 19. mendean hasi zen Beethoven estilo berri horretan konposatzen. Garai honetan, konpositoreek independentzia handiagoa eta balorazio sozial handiagoa lortzen dute. Gaur egun, musika klasikoko kontzertu batera joaten garenean, jendea isilik egoten da. Baina hau ez da beti horrela izan erromantizismo garaian hasi zen. Hirietan, opera antzoki handiak eraiki ziren eta burgesen aretoetan kontzertu pribatuak egiten ziren klase sozial horretarako pertsonentzat.
Musika erromantikoaren ezaugarriak. Melodia azkeago eta irregularrago bihurtzen da, sentimenduak eta aldartea adierazteko. Musika instrumentala asko garatzen da. Ideia bat izan dezazuen. Mozarten garaian orkestrek 30 pertsona inguru izaten zituzten, eta erromantizismoan 100 izatera iristen dira. Erromantizismoan gehien garatzen den musika instrumentala kontzertua eta sinfonia da. Pianorako musika. Garai honetan musikagile handi guztiek musika tresna honetarako idatzi zuten. Piano eta orkestrarako kontzertu ugari konposatu ziren. Areto burgesetan asko erabiltzen zen gauekoak edo nokturnoak, polonesak, mazurkak, balsak eta abar interpretatzeko. Ahots musikaren barruan asko gustatzen zen lieda. Piano akonpainamendua duen abesti bat baita. Testuaren zatia literato batek egina zen, eta musikaren zatia konpositore batek. Oro har, piano eta ahotsetarako idatzitako abesti laburrak dira. Orkestra erraldoia. Lehen esan dugun bezala, Mozart edo Haydnen garaian orkestrak txikiak ziren eta 30 pertsona inguru izaten ziren. Erromantizismo garaian 100 pertsona izatera iritsi ziren, Hector Berlioz edo Richard Wagner bezalako konpositoreen eskaeren ondorioz. Sinfoniak eta kontzertuak. Dakizuenez, sinfonia bat orkestrarako pieza bat da. Hainbat mugimendu izaten ditu, oro har 4 izaten dira. Musika mota horretan ez dago bakarlaririk. Konpositoreak instrumentu handi bat bezala pentsatu du orkestra. Eta ez orkestrako bakarlari baten arteko elkarrizketa gisa. Sinfoniak idatzi zituzten konpositore handiak, Beethoven, Brahms, Schumann, Berlioz eta abar izan ziren. Kontzertu batean, bakarlari bat eta orkestra bat egoten dira. Eta pieza instrumentalak izaten dira, gehienetan 3-4 zati izaten dituzte. Horrelako piezetan bakarlariaren virtuosismoa erakusten da. Hau da, bere musika tresna oso ondo jotzen duela. Opera romantikoa. Erromantizismoan ahots musikak operan aurkitu zuen bere komunikazio kanal garrantzitsuena. Bertan, sentimenduak adierazteko modu benetan garrantzitsu bat aurkitu zuen. Erromantizismo garaian opera idatzi zuten konpositore garrantzitsuenen artean Italian Verdi eta Rossini aurkitzen ditugu, Alemanian Wagner eta Webern, eta Frantzian Meyerbeer eta Bizet. Nazionalismoa, erromantizismoa bezala, 19. mendean ere sortu zen. 19. mendean Europan konbultsio bat egon zen mapa nabarmen aldatzea eragin zuena. Herrialde batzuk batu egin ziren, beste batzuk banandu eta independentzia lortu zuten herrialde berriak sortuz. Konpositore batzuek folklorean inspirazio iturri bat aurkitu zuten. Nortasuna eman ziena. Euren sentimendu patriotikoak ahalik eta modurik onenean bideratzeko modu bat lortuz. Nazionalismoaren eta romantizismoaren garaian musika potentzia handiak izan ez ziren herrialdetan sortu zen nazionalismoa. Hala nola, Rusian, Txekoslovakian, Hungarian, Espainian eta beste hainbatetan. Beraz, nazionalismoak musika kultuaren korrontetatik kanpo utzi zituen herrialdeak musika mota honetan. Herri bakoitzaren nortasuna bereganatzeko folklorean oinarritu ziren konpositoreak, beharrezko inspirazioa lortzeko. Horrela, musika lan ezberdinak sortu ziren. Adibidez, euren testuak nazionalismoaren ideia zabaltzeko balio zuten abestiak. Argudioek herriarekin zuten zerikusia eta folklorean oinarrituta zegoen musika. Opera, italiera, erabiltzetik herrialde bakoitzeko hizkuntza erabilera pasatu zen.
Gaiak eta argumentua mitoetan eta jatorrizko herrialdeko elementu folklorikoetan oinarrituta zeuden. Garai honetan, erabiltzen hasi zen modu berri bat, poema sinfonikoa izan zen. Musika deskribatzailea da. Hau da, musikaren bidez hainbat gauza kontatu nahi dituela. Hala nola, paisaia, egoera, une bat, ohitura batzuk, eta bar. Mugimendu edo atal bakarreko orkestrarako obrak dira. Hau da, zati bat baino ez dute. Eta honekin bukatzen dugu gure musikaren historiaren gaia. Agur, ondo izan.